herri honek nahi duena egiteko baliabideak eskura ditzala eta bere hotza entzunarazteko modua izan dezala. Aukera guztiak posible egite azken batean demokratikoki askatasunez, EH Bilduren proposamena aspaldi duan horabide horretan, baina horretarako beharrezkoa da jendeak nahi duena entzutea. Hortarako gaude hemen zuek dio zuena entzuteko. Arratxal leon, a todas, a todos. Eh, gracias, lo primero, por venir a este diálogo. Es el tercer acto de una serie de conversaciones públicas con la que representantes de H. Bildu, que hoy están aquí conmigo, pretenden lo que dice el título de este acto, escuchar para mejorar. El formato, voy a tratar de explicarlo de la manera tan sencilla como es y no complicarlo más. Eh, es muy fácil, son, vamos a intentar que sean tres bloques dedicados a tres, entorno a tres temas distintos. El primer bloque sería para política social, el segundo para cuestiones sobre el momento político que vivimos, también sobre la próxima cita electoral. Del 26 de junio, y un último bloque sobre cuestiones particulares de especial relevancia que puedan quedar fuera de lo que acabo de mencionar: resolución del conflicto, situación de las personas presas, etcétera. Levantad la mano en principio las personas que queráis intervenir. Tenemos tres compañeros con micrófonos y vamos a intentar agrupar las preguntas de manera que varias personas, podáis dos o tres personas podáis preguntar al mismo tiempo para responder también en bloque al mismo tiempo. En principio ese es el formato. Vamos a intentar que cada bloque no en ningún caso supere los 30 minutos de manera que si algunas cuestiones finalmente se quedan fuera, pues lo intentaremos también en la última intervención recogerlas de alguna manera o como podamos. Hori guztia nirekin hemen dauden lagunekin egingo dugu, txarotu dituzue jada, da, e, hemen daude H bildu karabatik hautezkundetara orkestuko bituen zerrenden buruak, Mikel Otero Kongresurako, Eba López de Arroiabe senaturako, hemen dira baitere nirekin Miren Larrion eta Kike Fernández de Pinedo, gaztizteko udaleko tarabako batzar nagusietako bostemaleak, eta hemen da nirekin baitere H bilduren urrengo lendakari gaia izango dana, alguien a quien hace falta escucharla, para saber por qué ha habido tanto interés en que no podamos oírle hablar. Ongi dure gazte iztera Zurea da lehen hitz erbitzen basa izo, so, agurtxiki bildu diren egia esan eunka lagunei eskerrik asko guzti. Le, lehenik eta behin esan nahi dut netzat horrea dela gazteizera hueltatzea. Azkenengo zei urte gazteizetik gertu izan naiz, baina ez kale batean, baizik eta kartzela batean. E, beste gurean bilbon ere esan nuen, eta niretzat nik uste dut oso, oso importantea dela diraztea, lendakari gai izendatu izan naizela, eta beraz hori niretzat hori badela, eta baita erronka bat, eta baita poz bat ere bai, eta niretzat oso importantea dela, lehen eta lendakari gai bezala izatea entzutea eta ez hitz egitea, nik asko hitz egiten dut, batzutan hitz egiten dut, baina gutxienez uste, uste dut oso importantea dela jendea entzutea. Herri bat hobe egiten da jendearekin eta jendea entzuten. Decía que para mi es una gran responsabilidad asumir el reto de ser el candidato de Euskal Herria Bildu, una coalición que suma diferentes tradiciones históricas, políticas y de cultura política. Para mí es un reto, para mí es una responsabilidad y también es una alegría poder representaros a todos y a todas. Eh, es también para mí una gran oportunidad de que las cosas cambien en el país, de que las cosas mejoren en el país, de que construyamos un país mucho más justo. Y quisiera decir, eh, en definitiva, que he vivido hasta hace poco muy cerca de Gastéis, pero no en la calle precisamente. Es un honor poder compartir con todos vosotros y vosotras esta oportunidad. Para mí es muy importante escuchar a la gente escuchar a nuestro país, hacer las cosas con la gente. Creo que es la mejor receta. La izquierda nunca debería de perder de perspectiva que tiene unos valores y unos principios alternativos a los que impone el capitalismo y que entre ellos está hacer las cosas con la gente y escuchar con la gente. Quiero terminar esta breve alocución haciendo mención a la muerte hoy del presidente de la República Árabe Saharaui Democrática, a Mohamed Abdelaziz, ustedud, e referente batizán de la Saharaui e, Erri Arenchat, Borrocan, en Perchona Batizandá. Sahara goien erreferente bat eta baita ere munduan dauden, herri zapaldu guztientzat erreferente bat, eta beraz berari agur eta hori, eta agur bat gazteizetik Sahara herriari, eta beraiek gu bezala ea lortzen dugun definitiboki estadu propioa ba lortzea eta askatasuna ezagutzea. Mi esker guzti hori. Pues tras esta primera intervención, tras este saludo, eh, vamos con el primer bloque que, como decía, va a vamos a intentar que gire en torno a cuestiones políticas, sociales, pueden ser derechos de la ciudadanía, derechos de las personas jóvenes, eh, medio ambiente, por supuesto, políticas feministas. Para hablar de todo eso, voy a intentar dar paso a mis compañeros con los micrófonos, con ya que somos tres micrófonos con tres primeras intervenciones y mmm... Me han dicho que sería más o menos fácil localizarles, pero no, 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 soy de esas personas que no ven bien de cerca. Parece que ya hay una persona que pregunta. Arta León. Eh, bueno, yo te quiero hacer una pregunta. A, ver, eh, a raíz de la crisis económica que estamos viviendo, o con la excusa de que estamos viviendo en una crisis económica, los derechos de las personas han sido recortados en diferentes ámbitos, pues eh, los derechos laborales, los derechos culturales, los derechos civiles, los derechos universales como la educación, la sanidad y bueno, en gran medida también los derechos sociales. Eh, ahora estamos escuchando, ¿no? pues que se está incrementando, la economía está incrementando, como que va mejor. Pero por otro lado, también eh, pues hay menos ingresos fiscales y desde Europa pues todo lo que estamos escuchando es bastante desalentador. ¿no? Como que van a venir nuevas reformas, igual como que viene otra reforma laboral. Bueno, igual no, que vendrá otra reforma laboral. Y bueno, ante todo esto, ¿qué podemos hacer para que en Euskal Herria todas las personas tengamos todos los derechos sociales? O mejor dicho, para que todas las personas en Euskal Herria podamos tener una vida digna. Esa primera pregunta, intentamos recoger alguna más. Tenemos ya otra. Le, eh, nigo eta bat ere konpartitu nahi nuen, eh, bereziki gazte perspektibatik, ez nola baitu kapitalismoak orokorrean gazte hoi eh, eskintzen diguna e, eh, prekaria da besterik ez dela, ez kapitalismoa bera prekaria da delako, eta nola baita, betidanik eh, hartu gaituela e, lan eskumerke egiza. Eta bereziki, e, ikusi dugu ez, azkenengo ba, krisialdi ekonomikoaren e, ba, garai hauetan, edo testu hau baliatuta, baliatu izan dela zenbait e, reforma laboral gauzatzeko eta gazteon prekaridadean sakontzeko. Orduan, nik, e, non horrela bai, gogoa eta bat ekarri nahiko nuke e, ona, e, ikusita e, sarritan saltasuna bariak ditu gola gazteok e, alako eremutan e, antolatzeko, ez, orain e, Euskal Herrian e, alako zaiak erak ematen ari direla eta baita lortu ere, Ba, nola bai zenolako sinergiak lortu litezken, ba, bestelako ez, e, eremun sozioekonomiko horretan ari diren ba, eragile, sindikatu, alderdi eta barrekin. La situación concreta, por lo tanto, de precariedad en torno la crisis, etcétera, de personas jóvenes. Y una última pregunta que estaba ahí, efectivamente. Sí, Alreda. Yo quería incluir otro, otro aspecto derivado, igual de la, de la situación socioeconómica, relacionado sobre todo con las luchas en defensa de la tierra, que probablemente se hayan enmarcado más en una lucha medioambiental, pero que creo que tiene muchísimo de lo que ahora comentaba también el, también el compañero, de, de puesta en jaque del sistema capitalista de puesto en cuestionamiento de ese modelo de desarrollo, de ese consumo energético creciente y devorante que, que necesita el capitalismo. Y lo quiero poner en la mesa, bueno, en la mesa o en este debate, más allá de porque a mí me interese que me lo hace, porque creo que es un debate que la sociedad de Araba ha estado latente durante los últimos años y con un poco de perspectiva histórica, igual mirando también las últimas décadas. Ha podido ser la lucha contra Garoña desde el momento en que se abrió la central y que hoy en día sigue viva, Pidiendo el cierre definitivo y el desmantelamiento, o ahora también la respuesta que hay al embalse de Barrón, o con especial relevancia y quizás no sea absolutamente imparcial, creo la lucha contra el fracking, que la sociedad alavesa ha estado muy presente y ha sido muy protagonista en los últimos años. Creo que es. un tema relevante y como comentabas también hay que escuchar a la gente y creo que la sociedad alavesa y sin caer en maximalismo podemos afirmar que está que está en contra del fracking. Entonces me apetecía también que este tema estuviera hoy encima de encima de la mesa. Es que hay O iru, iru gaya hoy era antzudeko, Bueno, voy a seguir en el orden de intervención, euskera y ardera, según me vayan preguntando en una lengua o en otra, y bueno, trataré de hacerlo lo más equilibrado posible. Eh, en primer lugar, hablando de la crisis económica, bueno, yo haría una reflexión en primer lugar eh, más de carácter filosófico. Bueno, yo soy licenciado en filosofía y nosotros siempre tenemos una tendencia a hacer determinadas reflexiones en términos filosóficos, ¿no? Pero hablando en general del capitalismo, yo recuerdo que eh, Tolstoy en una de sus obras dice una cosa que a mí me parece muy interesante, que dice hay gente que atraviesa un bosque y solo ve leña para el fuego. Y lo que podemos decir con respecto al capitalismo es que hay gente que defiende el capitalismo y que entiende el capitalismo en una determinada dirección que es. El capitalismo solo ve no personas ni gentes que tienen intereses o que tienen determinadas necesidades que cubrir, sino ve mano de obra, gente a la que explotar, gente a la que se puede sacar un determinado rendimiento económico. La crisis económica, se podría debatir mucho sobre esto, pero nos ha afectado gravemente, también a nosotros y a nosotras. Aunque haya gente en el país que diga que estamos mejor que... Y siempre se mira hacia el sur, también podríamos hacer la comparación hacia el norte y estamos peor que bastantes otros y que bastantes otras. ¿no? La crisis económica en el país ha afectado, por ejemplo, a 75.000 puestos en términos industriales. Esos son los que se han perdido en el país. Las tasas de paro en Araba, por ejemplo, son del 14,5%, cuando la media europea es del 10%, eh, hay 25.000 trabajadores y trabajadoras que en Araba han perdido su puesto de trabajo, eh, 10.000 puestos que se han perdido son industriales, y por lo tanto eso quiere decir que en el país no ha habido una política industrial, ni ha habido una apuesta por la industria, etcétera, etcétera. ¿no? Por lo tanto, ¿qué se puede hacer frente a todo esto? Pues, en primer lugar, yo estoy insistiendo en una receta que es un poco filosófica, pero que para mí me parece de mucho interés y es Mientras no seamos capaces de cambiar los principios y los valores en la gente, vamos a tener graves dificultades para hacer frente a este tipo de crisis para que la gente pueda entender que existe una alternativa real, que se puede construir una alternativa real y que, en definitiva, no es que las crisis sean algo sobrevenido algo a lo que tenemos que estar acostumbrados y acostumbradas. No es que esto sea así, no es que las cosas sean así. Hay políticas y políticos que toman decisiones que hacen que las cosas sean así. Porque dinero hay. El problema es cómo se reparte el dinero. Esa es la reflexión que yo querría dejar aquí. Es decir, aquí hay dinero para hacer trenes de alta velocidad, aquí hay dinero para hacer grandes infraestructuras, pero aquí se recortan derechos sociales, aquí se recortan determinadas políticas sociales, y eso no es fruto de la casualidad o fruto de que... ¿Hay una especie de destino que nos condena a que las cosas sean así? No, eso es fruto de decisiones políticas que se toman en el país o que se toman en otras estructuras como puede ser la Troika o la Unión Europea. La receta que nosotros planteamos es, frente a realidades que son absolutamente sangrantes, primero, no se puede dejar a nadie en el camino. Todas las políticas responsables en términos ejecutivos de gobiernos tienen que tener una primera misión y es nadie se puede quedar en el camino, nadie puede tener sus, eh, digamos, sus, sus necesidades vitales al descubierto. Después hay que hacer apuestas por el I más de Masí, hay que hacer apuestas por otro tipo de políticas económicas, pero la filosofía tiene que ser, se puede construir esta sociedad de otra manera y eso depende de que se tomen decisiones políticas y de que este país recupere instrumentos de soberanía para poder hacer esas políticas. Gastei <coughs> Burus y Crisis económico neta es Esta precariedad casualidad horrela izan behar delako, da politika baten ondorio bat, hau da, lehen esaten nun, tostoiek esaten zuen, bada jendea basoti pasatzen dena eta bakarrik ikusten du, e, badagoela, nola da, zuaitzak zu egiteko. Eta kapitalismoak ez du ikusten besterik benefizio ekonomikoa baino, bere interes tasa gero eta haundiago izatea. Eta horrek eramaten du adibidez politika horiek egitera. Ez da kasualitate bat, diru askoz gehiago irabazi nahi dute. Hori da beraien helburu bakarra. Eta beraz, gizakiok, izon emakumeok ez gaude zentroan. Zentroan dagona da, interestasa. Eta horregatik gertatzen dira gauza hauek. Iro, mila gazte jundira. Eta gazteen arteko langabezitasa izugarria da. Europarekin konparatuta asko zerea handiagoa, Horrek, esigitzen duena da, lehen aipatu bezala politikak eta politikok hemen beste erabaki politiko batzuk hartzea. Urkuluk esaten zuen, beste adierazpen batzuetan esaten zuen, gazteek onartu behar dute kanpora jute hori aukera bat izan daitekelako, ez? Eta guk esaten duguna da, enpresario alemanak oso pozik egongo dira. Porque gazteek eramaten ditugu oso prestatua da dena, gainera soldata eskasarekin. Eta nik esaten dut, hori da esatea baino, dispersioa aukera badela turismoa egiteko Estadu frantsesetik eta Estadu espainoletik. Horrela ere ikusi daiteke, baina hori inork ez genuke onartuko, ez? Eta gazten aferean ere inork ezin da, ezin du horrela planteatu gauzak. Baina hori berriro diot. Hori ez da kasualitate bat, hori da politika bat, jakina dena, bilatzen duna rendimento tasalik liketaltuena izatea. Berdintzaiea natura, berdintzaie gaztea, berdintzaie familiak Arcelorreko jabeari berdintzaioak gertatzen da zumarragan. Berak bere interes tasa haunditu nahi du, punto. Eta beraz, asko esaten dute bihotzarekin egiten den kapitalismoa posible dela. Guk oraindik ez dugu ezagutu hori. Ez dugu esaten agian baduela, ero batzuk badiela pentsatzen dutela horrela. Baina guk ikusten duguna da, pertsonak azgarela zentroan, dirua badagola eta dirua beste era batetara banatu egin behar dela. Con respecto a la lucha medioambiental, yo considero que es uno de los ejes fundamentales Uno de los ejes fundamentales de cualquier alternativa que quiere construir realmente alternativas integrales en una sociedad. Y me parece que no me voy a extender mucho en el tema, pero en todas mis declaraciones estoy tratando de insistir en una tesis, y es que el capitalismo efectivamente solo ve leña cuando atraviesa un bosque. Y por lo tanto está poniendo en riesgo también lo que es la vida en el planeta, por diferentes motivos, por temas medioambientales y por un montón de temas más que yo ahora no voy, a, no voy a desarrollar porque creo que tengo al lado una persona como Miquel, que es cabeza de lista para el Congreso en Araba, que, sea, eh, digamos, que es conocido en los ambientes en Araba y en todo Euskal por la lucha contra el fracking y por lo tanto prefiero darle la palabra a él porque los liderazgos también tienen que ser liderados compartidos y además así me tomo un, un traguito de agua mientras <laughs> habla él. <laughs> Arratxal bueno, nik euskeraz e egingo dut, nire tira da. Eta egia da, bueno, frakinaren inguruan hitz e, egitea bueno, eskatu e, dit Arnaldok, eta ez da erreza hemen laburrean frakinaren inguruko nobedadea handiegirik e, ematea, ez da. Hemen gazteizko beste plaza bat bihurtu den areto honetan zaudeten guztiok edo gehienok frakinaren inguruko tirabirak ondo jarraitu dituzue, ez da. Eta badakigu, bakaur egun, araban, frakin egiten azteko baimenak eh, lurralde osoa harrapatzen dutela, ez araba bakarrik, Euskal Herri osoa eta aratago ere joaten da, eta badakigu ere, gaztiztik atera gabe, zubilean bertan, frakin egiten azteko lendabiziko putzuak, proiektatuak hor gainean ditugula, ezta? Hauek, Eusko jaurlaritzak babesten ditu eta diru publikoa jartzen du egitasmo hauek aurrera eramateko. Eta ez hori bakarrik, Espainiako gobernua atzean dauka babes legala ematen asko kostata herri mugimenduak lortu zuen legebiltzarrean frakinen aurkako legea onartzea eta gaur egun auzitegi konstituzionalean dago, errekurritua dago eta kontua airean dago, ezta. Da? Nik gai honi lotuta bi ausnaketa txiki egingo nituzke, ezta. Eta lehendabizikoa menpekotasunaren inguruan da. Menpekotasuna zentzu askotan gainera, ezta. Lehendabizi menpekotasuna madrilleri begira, eh? Ze azkenean frakinean eta energia arloan Eskumen guztiak eta boterea Madrilen dago. Eta hori Madrilen dagoen bitartean ezin gara inondik inora fidatu. Eta horrek ere, ez, eramaten gaitu, erabakitzeko eskubideak eskatzen ditugunean, bai frakinean eta bai energiaren arloan, erabakitzeko eskubide osoa izan behar dugula. Baina nik diot, hori lortuta ere, ez da nahikoa, menpekotasun gehiago daude. Kontuta neuki behar da, gaur egun Euskal Herrian, kontsumitzen den energiaren euneko larogeitik gora, edo petroleotik, edo gazatik datorrela. Eta baliabide hauek, baliabide mugatuak dira. Eta epe ertainean, amaitu egingo dira. Beraz, menpekotasun hauetatik ere aldentzen hasi behar dugu pausoak eman behar ditugu. Eta bada hirugarren menpekotasun bat. Eta da horniduraren kontuak. guk Euskal Herrian energia izugarri kontsumitzen dugu. Baina ekoiztu, ordeak oso gutxi, oso ekoizde eskasa gara eta atzerritik erkarri behar ditugu. Guk subiran bidea jarraitu behar balima dugu, energiaren arloan ere, subiran hori eraiki egin beharko dugu. Eta menpekotasun hori eh, alde batera utzi. Eta gaiarekin amaitzeko, nik frakinaren kontuan, herri mugimenduaren aipamena egin beharra dukat derrigor, ez aipamena bakarrik, gora aipamena esango nuke. Ezta. Frakinaren nauzia plazaratu zenean, jende asko zegoen inguratu eta esantzuena buf, horrelako planak etortzen direnean, azkenian beti aurrera ateratzen dira. Nik uste dut, frakinaren aurkako herri mugimenduak erakutsi duela, gauzak bihotzez eginez, lana jarriz, ilusioa jarriz, sormena jarriz, egoerak irauli daitezkela. Eta egoera irauli da. Gaur egun, Euskal Herrian, eta araban bat ipat, ia hau bat ezkoa da, frakinaren aurkako eh, posizioa, idea. Baina orain di beste gauza bat lortu da, are importanteagoa. Eta da gaur egun ez dugu laurkitzen, ez Euskal Herrian eta Araban ere inondik inora, ez dugu aurkitzen ordezkari publikorik frakina defendatzen duenean, duena publikoki behintzat. Eta hori izugarrizkoa arrakasta da. Eta nik hemen esango nuke, kasu honetan behintzat eta momentuz bada ere, zapatismoaren leno nagusia garatzea posible izan da. Eta zera da, hemen herriak agintzen du eta gobernuak obeditu. Ezkerrik asko.